Emakumezkoen finala. Elite mailako finala. Zaramagako txapelketan emakumezkoen eliteko finala jarraian. Alde batetik Zabaleta eta Mendizabal, bestetik Uriarte eta Bergara. Zabaletak eta Mendizabalek Salsamendi eta Zabala menderatu zituzten 22 eta 12. Uriartek eta Bergarak aldiz Lopezen eta Osesen aurka irabazi zuten emaitza berberaz 22 eta 12. Eta hortxe dituzue Sondikako aurrelariari egokitu zaio lehenbiziko sakea. Baina Tuterarrak bierdu hautaketan. 17 urte besterik ez. Aiala Uriartek. Geiteiru Arratek. Eta hemen Ander Garairekin diardugu antolaketan buru belarri sartuta ibili dena, dabilena. Eta hemen favorito gorriak, Ander? Bai, printzipioz partidu honetan favorito gorriak aterako dira. Goiuri Zabaleta frontoian dagoen einean, normalean favorito ateratzen da, eta bi aurrelariak oso gaztetxoak dira, baina soberan dakigu Goiurik aurrean egin ditzazkenak. Orduan, ikusiko dugu nola doan partidua. 16 urte Zabaletak, 17 Aiala Uriartek. Eta lehendabiziko tantoa gorri. Nora Mendizabalen datuak dituzue. Andoa indarra da, 22 urte ditu. Eta oso gaztea, denak dira oso gazteak. Baina bidetxo bat egina duena Lezamako klubean diardu Sondik Arrabera. Aiala Uriarte. Arrate Bergara. Tutera da, Arrate. 23 urte. Baina ederreko pilotari hau ere. Atera du Leitzarrak. Ibili eginda pilota hori 2 eta huts. Jartzeko denborarik ere ez dio eman pilotaka da horrek. Nafarrari. Bai lehenengo pilota eta bai bigarrena nahikotxo ateratzen dira lurretik. Eta, horrek asko markatu dezake partidua. Zabalera. Zabaletaren sakea. Gero txokoan jokaldia egina izan du. Etzaio bat ere ongi irten. 1 eta 2. Urdinen lehendabiziko tantoa. Eta badirudi pilota berdinarekin jarraituko dutela. Alaxe erabaki dute, bai. Azkenean pilota bitxi honekin bi aurrelariak saiatuko dira saketik mina egiten. Orduan hori aprobetxatu nahiko du Aialak. Aialaren sakea pixka bat gainera etorri zaio Mendizabali. Labur geratutakoa, Zabaleta. Ez dio ezer askorik egin. Ongi Bergara.
Jaso nolabai, Tarratek. No? Eskatu atzelariak, ireki egin nahi izan du, baina ez zaio eskuan behar bezala sartu Zabalera. Lehen da bizikoan Jasoa eta Biurri, txoko handeja da, osongi joan Darrate, eta tantoa urdin. Jo, defentsa oso ona, erakutsi du hor bikote urdinak, eta merezitako tantoa eraman dute, bai. Oso erne egon dira. Bai, bai. Eta hemen begira noraino joan behar izan duen. Lehen da bizikoa kuadroa baino aurrerago jodu pilota Tuterarrak. Eta tantoa beraientzat. Bina. Bai, eta gorriak favorito diren arren, konfiantza askorekin ikusten du bikote urdina. Mendizabal, eutsi. Atzera Bergarak. Eta ezkerka da hori, labur xamar geratu zaio. Eta gero makurtu denean, pixka Zabaleranzko bidea hartu du pilota horrek. 3 eta 2, eta orain gorriek aldatuko dute pilota. Gogoratu jaun Andreok, Zaramagako txapelketaren finalak dituzuela hauek. 50. urtea du txapelketa honek. Gizonezkoetan, emakumezkoenak berriz, 7. edizioa. Bai, lehenengo edizioa 1974 urtean jokatu zen. Pandemian ez zen jokatu txapelketa, orduan urte horretan ez zuen zenbatu txapelketak, horregatik 50. aurten dakoagu. Atzera Mendizabalek. Eutsi Bergarak, arro. Ezin eraman. Ezkerrez pixka bat gorputzera etorri edo ez dakit, zote zaion egin. 4 eta 2. Hemen duzue. Pixka bat, gainera etorri zaio besokakoan. Nolabai saiatu da ezin izan du. Erdi-erdiko sakea. Eramatekoa zen, Ikaraz tira dio kolpea. Ikara handiarekin tira dio kolpea eta ez du eramaterik izan. Beno, Gasteiz izan gaituzue, Gasteizko Zaramaga auzoan. Eta Gasteizen bada maila handiko emakume pilotari bat. Zuek etxeko duzue, Arreba, Leire Garai eta lehentxeago agurtu ahal izan dut, eta beno, 2 makulurekin ebakuntza egin zioten apirilean. Belauneko lotailu gurutzatua hautsi zuen. Beno, lesio larria da. Hilabete asko geratzen zaizkio oraindik ere, behar bada faserik desatseginena, gogorrena gainditua du, baina oraindik ere makuluekin eta bide luzea izango duela mentalizatuta dago, Leire. Bai, badago, gainera lehenengo belauneko lesio oso luze bat izan zuen, hilabetak egon zen kanpoan, frontoietara bueltatu zen eta partidu gutxira berriro beste lesio gogor bat izan zuen. Belaun berean? Bai, berean. Bai, kasu honetan hori gurutzatu apurtu zuen, orain dela, bi hilabete inguru. Eta bai, batez lehenengo fasea oso gogorra izan da berentzako, baina beti aurrera ateratzen den pertsona bat da, beti irribarre batekin aurpegian, eta aterako da, lan handia egiten da, eta goiz frontoietan ikusiko dugu jokatzen eta txapelak irabazten seguru.
Jokatzeko oraindik ere hilabete asko geratuko zaizkio, baina hainbat pilotari ezagutu ditugu lesio hori izan dutenak, azkenetako bat, Beñatzu Izarreta bera, Bai. eta ura berriz ere ari da jokatzen, eta gero eta maila hobea hartzen, eta aurretik ere asko izan dira lesio hori izan, eta gero mailarik hoberenera etorritako pilotariak, eta Leire ere etorriko da. Denbora beharko du, pazientzia beharko du, errekuperazioan ordu asko sartu beharko ditu, gimnasio orduak, eta baina lanari ez dio beldurrik, kantxan ere langile porrokatua da, eta mentalizatuta dago, badaki, agian 8 hilabeteren buruan, agian frontoietara bueltatu bai, baina oraindik lehiatzeko agian faltako zaiola, baina nik uste zentratuta dagoela errekuperaketan, oso ondo egiten ari dela, eta konturatzen garenerako frontoietan ikusiko dugula. Hala izan bedi. Hala izango da. Seguru bai, bai. Eta bien tartean 8-2 emaitza Gorrientzako, Goiuri saketik asko asmatzen, eta lehenengo aldetxoa Gorrientzako. Alde polita, dagoeneko pina joan dira, 6 tanto segidan orain. Eroritakoa, baina gainean txokoan Zabaletak biak iritsi dira, baina elkarren gainean ziren, azkenean nolabait kolpea tira dio Tuterarrak, baina eramaterik ez du izan. 9-2 hemen duzue. Bai, ez dira oso ondo ulertu hor. Goiuri Zabaletaren sakea. Eutsi Errate Bergarak. Mendizabal. Gainera etorri zaio. Jaso ezkerrez. Ondo, aiala. Eraman Bergarak. Zabaleta. Ongi eskatua, eta ongi eutxia. Olea gaiztoa, ongi, aiala. Bergara. Ondo Arrate hor. Luzatu du. Ondo bai. 6 erditik jaso Nora Mendizabalek. Zabaleta airez. Eskatu eta atzeratu, askorik arrotu gabe. Ireki Zabaletak. Iritsi eta bildu. Txokora. Zabalean orain. Eta tanto. Lehendabiziko botean jotzeko moduan iritsi da, baina oso behartuta. Bai, 10-2. Badakigu aurrean Goiurik aukerak badauzka oso errez bukatzen duela tantua, batez ere dejadarekin, eta hemen erakutsi du hori. Eta aldea gutxinaka handitzen, 10-2. Eta bikote gorria oso sendo, eta partidoa hasi aurretik zeukaten favorito bikotea zela, erakusten apurtxo bat, ez? Bikotea handia da, hainbat txapelketatan zaildutakoa da Nora Mendizabal.
oso gazterik hasia eta ia txapelketa asko jokatu ditu. Bai. Eta Zabaleta berriz, umetan hasi zen, eta umetatik nabarmendu zena. Bai. Daukan klaseagatik, dauzkan doainengatik, senagatik. Eta bikotea handia da. Zabaletak eutsi, Bergara. Atzera Arratek. Deseroso dabil. Hori adierazten dute Tuterarraren keinuek. Nolabait, eraman Aialak. Eta erabat gaiztotu zaio Bergarari. 11. tantoa izan da. Bina joan dira 9 tanto segidan orain. Favoritoek. Zintzurra bustitzera etorri da Nafarra. Atzelari Nafarra. Sakea atera behar duena ere Nafarra baita, Leitzarra. Zabalera. Moztu Aialak. Eraman hori ere gantxoa. Zeinen ongi mugitu duen pilota Goiuri Zabaleta. Angelu guztiak harrapatu ditu. Bi terditik jotako gantxoa, aurrez txokoan bortxatu eta gero. Eramateko sakea zuen, botearen distantzia hartzeko zailtasunekin dabil Bergara. Bai, baina, nabaritzen da pilota jaitsi dela, Hasieran lehenengo tantuetan asko ateratzen zen, azken tanto hauetan, pilota badirudi apurtxo bat moteldu dela eta, botea hartu behar dio Arratek. Gaiztotu egin zaio, ezker orban eramaterik ez. 14-2. Favorito argi xamar ziren. Eta hori berresten ari dira, orain artekoan. Pilota Leitzarraren esku. 6-tik abia da hartu. Lauan pumpa. Eta hau ere zin izan du ez dio behar bezala jartzeko denborarik eman pilota horrek. Bergarari 15-2. Bai, ea tanturen bat edo beste egiten duten urdine gero saketik mina egiteko. Gutxienez, markagailuan apur bat hurbiltzeko aukera daukaten. Baina, oraingoz 15-2 emaitza gogorra. Oraingoz bikote urdinarentzako. Eraman. Arratek. Hormabikoa. Jaso! Bolea zezin Bergarak. 16-2. Oso ongi mugitzen ari da Zabaleta. Bai, aurreko kuadroetan nagusitasuna erakusten Goiuri. Aurretik Hormabikoa egin du. Aialak harrapatu bai, baina berriz ere pilota garbia. Zabaletarentzat 16-2 eta orain atseden gunera.
etortzea erabaki dute urdinek. Erabat zaildu zaie partida. Erabat bi eta galtzen, bina berdintzea lortu dute. Baina erraz aldegin diete Zabaletak eta Mendizabalek. Zabaleta ari da partidako izarra izaten, eta Nora Mendizabal beti bere lekuan, beti ongi kokatuta, eta aleri galdu gabe. Itzuli da kantxara Tuterarra. Aurreko partiduan urdinentzako partzial oso handia ikusi dugu, eta partidu honetan gorrientzako. Ikusten gara partzial hori, oraingoz 14 eta hutseko partziala. 14 tanto segidan, bai. Eta jarri ezinik. Jarri ezinik, horixe du arazo nagusia. Pilotaren boteari ezin dio neurririk hartu. 17 eta 2. Zabaleta. Erdi-erdiko sakea. Ikara hundiarekin tira dio kolpea ez garbi. Eta sufritzen ari da Arrate. Lekurik hartu ezin da. Ja, konfiantza galduta Urduri. Hemezortzi eta 2 alde handikoa izan da lehendabiziko partida. 22 eta 6 irabazi dute bizkaitarrek. Beitiak eta Mendiak. Eta alde handikoa izaten ari da ere. Sake zaila eraman du orain Bergarak. Zabaleta, ireki. Txokora. Jaso Bergara, Gernegonda. Mendizabal. Ongi Nora. Erkian doa indarra. Baztertu gainera. Txokora. Jaso Aialak. Berriz ere txokoan egin nahi izan du jokaldia. Goiuri Zabaletak, txapa hotxa entzun dugu galanta. Aspaldiko partez, tantoa urdin, 3 eta 18. Bueno, beste pilota baten bila doa Aiala. Zakitagian pilota biziago bat aterako du sakea aprobetxatzeko, bueno, ikusiko dugu orain. Partida eta emaitza itxuratzeko aukera bederen izaten duten. Mendizabalek ezin izan du pilota hori, ezker hormatik atera, 4 eta 18. Hori ere gaiztoa, baina jaso Mendizabalek. Mendizabal.
Aiala. Ondo. Oso ongi bildua. Eta gora. Eta tantoa urdin. Ongi hemen. Oso ondikako pilotari gaztea. Aiala. Uriarte Gordon. Hemen txeguzu. Begira, zeinen ederki bildu duen. Bost eta 18. Aztertu egin zaio Bergarari, baina jaso. Jaso hori ere. Zabaletaren gantxoa, kanpoan! Ongi bihurritu du, baina gehiagitxo zabaleratu. 6 eta 18. Eta bueno, badirudi Arrate berreskuratzen ari dela konfiantza hori. Eta bueno, tantu batzuk gutxienez egin dituzte eta bueno, 18 eta 6ko markagailua sakea aprobetxatzen badu Aiala, bueno, oraindik aukeraren bat izan dezakete. Bergara. Gora. Gehiegi loratutako pilotaka da. Tuterarraren azkenengo hau. 19. tantoa gorrientzat. 19 eta 6. Eraman Arratek. Moztu. Ederki. Bergara. Ongi. Txokorra Zabaletak. Jaso Aialak. Bolea. Eraman Bergarak ere. Baina zeinen ongi mugitzen ari den. Hemen zuloa ikusi du Zabalean oso aurrean harrapatuta eta bera baino barrurako harrapatuta zeukan, baina urruti xamartzen jokaldi hori egiteko. Bai, oso zaila zen, baina bueno, ausart, Aiala. Begira hemen atzerako inertziarekin gainera eta urrundik oso zaila zen. Irten izan baritzaio bai, eskuzarta ederrak jotzekoa, baina 20. tantoa izan da gorrientzat. Arro, jaso eta barruan. Hori eramaterik ez du izan, 21 eta 6. Aserre bere buruaz, ezin minez. Arrate Bergara. Bueno, egia da favorito zirela, baina bueno, partidu oso serioan dute bai Goiurik eta bai Norak, eta hemen bukatzeko aukera daukate. Azken sakea hause izan du Goiuri Zabaletak. Eraman Bergarak. Bote oker xamarra pilotak bildu. Mendizabal, haze gantxoa. Jo, bukaera dotorea eman dio, Bai. Ikusi du aukera garbia zuela. Eta aurkariak lekuzkanpo harrapatuak zituela.
Bai, Eta- gantxo ederra egin du. Gantxo ederra jo du, bai, eta bagoaz elkarrizketa setera irabazleak harrapatzera. Hortxe doazkigu biak. Goiuri Zabaleta eta Nora Mendizabal. Bueno, bikote, favorito zineten, baina garaipena espero baino errazagoa, Nora. Bai, egia esan, hasiatik esan zuten, jendea favorito bezala ginala, baina, bueno, inoiz nik zudeztezula esperoa final bat, hola irabaztea. Egia nik gaur nahiko lan errexak dutela, goiuri nahi duen bezala ibilia, eta, bueno, egia, arratek eta jalak, nik baien eguna ez duela duki, eta, bueno, dena elkartu ala, final hontan. Bueno, hau, Goiuri erasorako oso pilotaleku egokia da, nagusi izan zara aurreko kuadroetan. Bai, bueno, egia da hasieran naizela guztua ibi pilotakin eta bar, baina, bueno, gero ja, hobekio asentatu naiz, eta, egia da, Norakin ni beti oso guztua jokatzetela, eta bekin plazer bat dela jokatzea, eta, ilusio handiko txapelketa. Bueno, ikusi da batez ere atzeko kuadroetan Bergara pelotari neurria hartu ezinik ibili dela, ezta? Bai, batez zen ikuste hori izan dela, ez? Igual nahiko atatzen ziren pilotak, eta, ez da bere eguna izan, eta, guri, pilotaok benefiziatzen zion, eta, erabilitunez, ongi atea zaio. Bueno, eta bukaeran, han zuloa ikusi duzu, eta haze gantxoan, Nora? Seguru hogei bota ezkeo bestek ez zaitela olateako. Nik uste danak partio kalde atatzeanen dana ateatzeala, eta pixa gaina etorri zaigota, eta nire biziko gantxo jota etela. Bueno, zorionak bioi. Eskerrik asko. Gaso. Bueno, irabazle garbiak izan dira, favorito ziren, eta aurkariak mendean hartu dituzte, bina joan dira, baina handik aurrera alde haundia lortu dute, eta bukaeraraino eutsi diote areagotu ere egin dute gainera, azkenean 22-6 eta bi finalak emaitza berberarekin amaitu dira. Lehen da bizikoan Beitiak eta Mendiak 22, Iriartek eta Tabarrek 6 eta emakumeen elitekoan Zabaletak eta Mendizabalek 22, Uriartek eta Bergarak 6 eta final bat geratzen zaigu gizonezkoen eliteko finala. Alde batetik Txoperena eta Alduntzin, bestetik Okamika eta Uriondo. Ez zaiteztela urrutira joan, etenaldiaren ondoren hau ikustekoa izan daiteke eta.